maiatzaren 28an emakumeon osasunaren nazioarteko eguna da eta hori aitzakitzat hartuz gure sexu eta ugalketa eskubideak aldarrikatzera aterako gara kalera. Hortaz gain, badakigu PP-k lege aldaketa bat egingo duela, horrekin behintzat mehatxatzen ari da, badirudi gure sexu eta ugalketa eskubidetan berriro ere izugarrizko atzera pausoak emango ditugula, orduan, aitzaki nahikoak berriro ere kalera ateratzeko, ez? Gainera, Nafarroan zehazki, orain dela gutxi, Nafarroako kontu ganberak lege biltzarrak eskatuta, txosten bat egin du haurdunaldien eteten inguruan, eta beraien txostenean argi eta garbi esaten dute merkeagoa dela borondatezko eteteak osasungintza publikoan egitea. Bestetik ere, esaten dute, haurdunaldia eteten duten emakumeen portzentai altu batek, ez dituztela antisorgailuak erabiltzen, eta beraien hirugarren ondorio garrantzitsua guretzako bada osasungintza publikoak hobeto bermatzen dituela emakumeon sexu eta ugalketa eskubideak. Beraz, mugimendu feministak historikoki aldarrikatu izan dituen aldarrikapenak, ez? Abortoa libre eta doain osasungintza publikoan, sexu, hezkuntza eta bar, orain Nafarroako kontu ganberak bezalako organo batek gauza bera esaten du. Guzti horrekin eta gehien bat egongo den lege aldaketagatik, gonbitea luzatzen dugu, 27an hemen txoko feministan burutuko den egin dugun dosierraren aurkezpenera etortzera, eta gero, 28an goizean agerraldi bat egingo dugu legebiltzarrean Nafarroako kontu ganberak egindako txosten hori aztertzeko, eta arratsaldean 6:30etan txokotik aterata bertso trikipoteo bat egingo dugu, Erika Lagoma eta bigarrena Iratxe Ibarra bertsolariekin, eta ondoren 8:00etan kontzentrazio bat. Orduan, animatu parte hartzera garrantzitsua delako.